Sarri jorratu dugu konpostan gaixea landara tarte honetan, eta gaurkoan be, horren inguruan ingo dugu berba izan be, bada konposta egiteko metodo berezi bat, eta horren inguruan berba egiteko Felixa Juriekin egin dugu hitzordua, beha hasi baitzan, oin urte batzuk metodo honen baitean, konposta egiten. Kaixo Felix, honetorri gau txandixoa, metodo honen inguruan berba egitera, ez dakit noiztik hasi zinean, noizko kontua da, konta edazu, gutxo bat. Otxandixoa ipatu dozu, Otxandixoa hor bertan dau, hemendik 300 metrotara, eta artien erreki dau, eta errekiaz bestaldera gauz. Beraz, hemen gauz limitaduen, eta Kerizara, eta ni, eta gu goletakuek, eta erama jokuek. Orduan, hor ez gauze Otxandixoan ez, baina hor muga hortan, ez? Limitaduen, konflikto historikoa dau oindala 6 urte, Otxandixo eta Arama jo artien, eta gu beti, gure karnetien beti pinido Arama joko karela. Orduan, geu behoi errespeta goingu orduan. Arama ixon gauz orduan, holetan, zehazki, hori da. Esan dut, konposta egin duzue, oin urte batzuk, ez da zehazki oin zomat denpora hasi zinen, mila metodo berezi bat erabilitea. Azaldu edazu? Guk 150 ardi inguruko hartalde bat dauku, eta holako hartalde batek lastoaz naztaute zat zimaur asko sortzen dau. Zimaur hori erabiltzen dugu gure landak, gure zelaizek ongarritzeko, guk ez dugu beste ongarririk erabiltzen. Eta bere kooperatibaren bitartez, oindala 10 urte edo hasi ginen zimaur hori konpostatzen. Makina bat etortzen da, zimaurre landan bertan puskatu egiten dau, tritura egiten dau, eta horrek eraiten dau konpostaje prozesu bat, zimaur hori ongarri moduan aberasteko gure landetarako. Eta oindala 5-6 urte hasi ginen zimaur horregaz batera, proiektu piloto baten, gure ardizien artile ebe nahaztau eta konpostetan. Eta, ikusi du 5-6 urteko esperientzia honegaz oso metodo hona dela. Azkenien, artilelen hartzaiontzat diruzarrera bazan, oindala 20 urte, diruzarrera importante bat. Bai urte pasatu gala, arazo bat bihurtu da. Zergaitik, hasi ziren oindala 10 urte, artile ez ordaintzen, gero ez erueten, eta kriston artile pilua geunken arazo moduen. Orduan guretzako irtenbide oso egokize da, bertan egin dolako, inora mugiru barik ez zimaurre ez artile, eta bertan erabiltzen dulako gure landak ongarritzeko konposto oso berezi bat sortute. 950 buruko hartalde baten hartule asko urtengo dau. Lan handixa da seguendako? Kasu honetan ardiziak ni mostenduaz, hartzai gitzi gara. Hori izan binatzun, etzai asko izango, Ez, badauz horre ardi mostaile profesional talde pare bat, ni gustora egiten duten lan bat da. Urtien 2 aldiz, negoen partu aurretik, eta oin ekainien bigarrenez. Beraz gure artile motxa da, ez da kapa luze ardilatzaren betiko kapa sendori. Eta egize da, ardi mostien lana da, nik modu oso lasai baten iken dut, egunien 20 mostendua zela egun baten, ondo, urrengo unien 80 mostendua zela, ondo, ez dut hartzen prisarik. Eta lana da, gero manejue konpostetako eta traktorrekin, eta oso berraz egiten da. Nun eta zela hasi zinen, zela optuzatuen ideia hori, igual hartule hau guretzat problema bat izaten hasi dana, igual erabiligake, gure ongarrirako, zela? Nik uste dut ideia etorri zela, Araban daukagun abere zerbitzu kooperatibateko zerbitzu teknikotatik. Hartzaiok transmitiruten gendun ze arazo geunken, ordureko martzan eguen konpostaje zerbitzue, makina horren bitartez, eta ez guk, beste 2-3 hartzairekin hasi ziren frogak egiten, eta ikusi ben, efectivamente, konposta egiten dela eta artile desagertu egiten dela masa horretan. Bestela, landetara artile botatia arazo bat izelaike, gero belarra mosteko, gero ardia jateko, baina nik neupe, lehenengoko urteko frogan, konposta dute, traktorra kargau, zelaizen banatu nuan konposta, eta traktorretik jaitzen nintzen, ikusten lurrien, nun egoen artile. Eta magia, desagertute eguen. Orduan, alde batetik bada, zuek ordura arte egiten zegoen konposta hori iken jarraiketako bideo bat, baina baita artilia desagertarazteko bideo bat, ez da? Onkarrizia aberastuz, artilek azkenean nitrogeno asko dauko. Hori izan gura notzun? Artilien volumena, zimaurren volumenaz konparaute oso gitzi da. Ordena, aberaste hori ez da oso haundiz jebez. Aberastu jendo, emaia txiki baten, kantitate txikiz edalako
zimaurren volumen guztiaz konparaute. Bai, aberastu iten dago, eta gainera importantiena da, ez dagoela ez desplazamentu hori, movimiento horik ez, bertan baserrian egiten den gauza bat da, bertako zimaurraz, bertako artillaz eta bertako zelaizek ongarritzeko. Apurat, ekonomia zirkular horren ideiei, ez? Bai, ekonomia zirkularra terminua azkenengo urtietan erabiltzen da, bai Euskal Herriko baserrietan ekonomia zirkularra da, betidanik erabili dugun filosofia, eta nik uste dute asko bintzatez garela sekula hortik urrundu. Bai, garrantzia mutixo, ez? Bertan egiten duzuen kontu batei, eta bertan jarraipena mutizatzu. Hemen artixei hartulia moztu, eta zeuen zelaixak ongarrietako. Eta beste pentsakera bategaz, ez? Azkenien, lehen artile diru sarrera bazan. Gero, gastu bihurtzeko hor zorian egon da gure kasuen. Behintzat, ja diru sarrera bat ez da, lortu du be, gasto batez bihurtzi, eta mantenu dutie bertako aberastasun honetan. Ez dakit bakarrik, zeuen inguru honetan hasidan ekimen bate doan, edo badoian apurtxo bat edaketan inguruko baserritean, eta inguruko hartzainen artean. Arabako hartzainen artean ikusten dute ia denok egiten dugula horrela, behintzat volumen minimo bat daukaguna. Badakik Gipuzko aldien eta badagoela horrelako konpostaje makinaren bat, ez dut uste erabiltzen danik artile konpostatzeko, eta Bizkaian bezonitak idala. Pena bata, ze benetan sistema oso egokiz da artilai erabilpen bat emoteko, eta ez eruteko ez dakin ora incineradore batera, horrek sortzen dauzen beste arazo guztizekaz. Urtian ziar badauz, denboraldi zehatz batzuk edo hau egiten duzuenak, ala urtean nian ziarreko lan izan. Gure kasuan da, goazten gara ardize batzen eta gazta egiten otzailean eta amaitzen du abuztuen amaieran. Orduen beti lotzen du kanpainera amaieragaz. Kanpaina amaieran, abuztuen ja zimaurra taten du landa batera, artile sartzen du pila luze horren erdizen, eta abuztuen egiten da volteo bat. Horre egiten da batez, 15 eguneko fermentazio temperatura oso altuko konpostaje bat, eta makina berriro irailen etortzen da. Eta horre moten da beste volteo bat, beste bigarren fermentazio bat, eta holan dauku guri zelaizek ongarritzie guztetan jakun sasoien konposton bat, hau da. Urria, azaroan, zelaizek ongarritzeko prest dau. Eta igarri duzu, ez? Ongarri hori badala eraginkorra dela, ez dela bakarrik, zuk lehen esan duzu moura, arazo bat bihurketan ebiena, arazo hori ez bihurketako, baizik eta badala metodo eraginkor bat, ez? Badago salto bat, zimaurre konposto barik ongarri moden erabiltzetik, konpostaje hori ikera salto handi bat hau. Oin erabiltzen duguna, fermentazio horretan kantitatez gitzitu egiten da, bai asko aberatza da, eta lurrek onartzeko asko egokiz jabe. Eta artilaz batera, nion puntutxo bat, aberatza gure lurrek modu natural baten ongarritzeko. Pentsa egin dut, 5-6 urte honetan, ino zuen hau, ikusi zuela, eraginkorra dela, eta orduan gomendagarri izango dela, gomendatuko zuela gainontzeko hartzaileei, arazo honek dakoina iri, bide metodo hau erabiltzeko. Bai, eta pena bat da. Beste inguruetan, Euskal Herriko beste zonalde batzutan ez erabiltzien metodo hau, Araban erabiltzen dugun. Badakin Naparroan hasi direla erabiltzen, baina oso erreza da. Makina modu kolektiboan erostea, makina garestizia da, baina modu kolektiboan erosita. Inguru handi baterako balio dauz, azkenien gure 450 ardiko zimaur guzti hori ordu erdian pasatzen du makinak, eta benditua beste basarri batera. Eta nik komentatzen dut, nik ezagutzen dudazen hartzai guztiek kontetantziet gure esperientzia, eta esaten dut pena batala, gaur egun ondinon be, administrazioek eta hartzaiek dirue gaztetie, artile bildu, kamioetan sartu, eta ez dakit nongo incineradoratara eramatea, horrek sortzen dauzen bestelako eragin kaltegarri guztiak batera. Bai, badako garrantzia, zuk esan duzun, lehen komentatu duen ekonomia zirkular hainbeste entzunan, ekonomia zirkular horri garrantzia mutea. Beraz, eskerrik asko, Felix, azalketiarren apurtxo bat zein jan, ez? Artulia ebalteko, ongarri moura ebalteko metodo hori, eta ia datozen urtetan edo gainontzeko hartzaileei. Ez dan artile gehiago erretzen, eta ongarri moduan erabiltzen da. Eskerrik asko zuei. Mila esker.